A él no le gustaría que dejáramos de venir a estos sitios que nos trae tan buenos recuerdos. Arratsaleko 6ak laurden gutxitan Mikelen 16 lagun ezbeharra gertatu zen lekura itzuli dira. Plaka bat jarri dute eta ondoren larrosak utzi haitzetan. Urtebete igaro da ezbeharra gertatu zenetik. Gaur urtebete hementxe pasealeku berrian gertatu zen ezbeharra arratsaleko 5 inguruan. Lagunekin paseoan zijoala, Urgulmenditik eroritako haitz batek bete-betean jo zuen donostiar gaztea. Urgulmendiaren magala egonkortzeko lanetan ari ziren une hartan, ezbeharraren ostean itxi egin zuten pasealeku berria. Sabiendo que encima estaban en ese momento operando en la falda de la montaña, personalmente yo creo que debería haber cerrado el tema. Donostiako udalak berretsi du orduko txosten teknikoen arabera lur-jauzia egun haietan izandako euritek eragin zutela eta ez mendian egiten ari ziren lanek. Artzaken familiak uste du segurtasun neurriek huts egin zutela eta 5 lagun inputatzeko eskatu du. Udaleko 2 teknikari, lanen ardura zeukan enpresaren burua eta 2 segurtasun teknikari. Donostiako 2. instrukzio epaitegiak gertatutakoa ikertzen jarraitzen du.